argi dago hauteskundeen beharra nahita nahiezkoa dela gizarte honetan, ez bai gaude koiunturalki emergentzia puntual baten aurrean, baizik eta estruktura, erregimen baten estrukturaren porrotaren aurrean. Hainbat urtetan iraunduen UPN eta Alderdi Sozialistaren arteko erregimenaren porrota nabaria da, korrupzioaren erregimena izan da, defizit demokratikoaren erregimena izan da, erregimen baztertzailea eta Nafarroako etorkizuna zorrez beteta utzi duen erregimen baten aurrean. Horregatik, etorkizunera begira argi dago gehiengo berri batzuk adosteko eta abian jartzeko kapazak izan behar dugula, eta honetan lehenengo pausua edo lehenengo urratsa Euskal Herria Bilduk hartu duguna da izuzen ere. Hor nonbait, Barcina eta UPN PSN-eren erregimen hori horren porrota agerian jarri, eta gehiengo berri batzuk abian jartzeko lehenengo urratza eman. Eta mobilizazio soziala da, azkenean UPN eta PSN-eren arteko gobernua apurtzeko pizgarria, ezta? Momentu horretan, ja murrizketen dinamika bortitza ikusten hasten da, langabezia tasa onartezina dena, eta momentu horretan gure ustez mobilizazio soziala da, esan bezala, gobernu hori sustengaitza eta jasangaitza egiten duena, eta PSN-eri ere halako faktura pasatzen diona. Eta dinamika horretan, ba, jendartearen aldetik oihartzun hori, jendarteak hitza izan behar duela, jendarteak erabakitzeko eskubidea gauzatu behar duela, eta hauteskundeak behitzeko eta Barcinaren dimisio eskatzen duten abotsak gerotan hitzagoak, gerota zabalagoak direla kontuan hartuta, ba, kontestu horretan hartzen dugu erabaki hau, erantzunkizunez eta jendartearen eskakizunari erantzuna emateko. Argi eta garbi, ezin gara besoa gurutzatuta gelditu, Nafarroak aldaketa sakona behar du, korrupzioari aurre egingo dion benetako aldaketa, beste modu batean goberna daitekela garbi daukagu, eta hori da ekimen honen helburua. Eta ekimen hau, alik eta partekatuena izan dadin, espero dugu, zalantzari gabe, hori eskatzen digun jendartea ere zabala eta nitza delako. EH Bilduk aurkeztuko du zentsurazko mozioa, zer eusten dugu momentu honetan eta Nafarroko gizartea dago edo bizitzen ari den momentu politikoan, krisiskoa eta zerbitzu publikoan larrian daudenean, ba hori da erresponsabilitateko ekintza bat. Gu ez dugu protagonismo gehiegi hartu nahi, gu serioki hartzen dugu eta egiten dugu enplazamento bat oposizioko beste taldeei adosteko, bai zentsurazko mozioa, bai kandidatoa, eta bai edozein gaia beharrezkoa edo konveniente izango denik. Dena den, pentsatzen duguna da momentu honetan eta gehiengo parlamentarioak Barcinaren dimisioa eskatuta eta gero, ba, behar duguna da behin betirako hori praktiko eta egiazko egitea. Horretarako, zentsurazko mozioa da instrumentua, eta hori da, pues, espero dugu egun hauetan adostuko duguna eta benetazko parlamentoa bozkatuko denea aurrera ateratzea. Y que la moción de censura tenía que haberse hecho, no sé si antes, pero ya que hay que hacerse. Porque la corrupción, los desahucios, el paro y otra cosa que estoy comprobando yo, porque tengo un familiar en la residencia, es que es una vergüenza, pues, lo que están haciendo con las comidas, con los derechos sociales, con todo, vamos. Yo creo que es necesaria, muy importante en el día de hoy, y que se visualice un poco lo que está diciendo la ciudadanía y lo que está pidiendo a través de múltiples protestas y manifestaciones, que se demuestre en el Parlamento que realmente tiene esa capacidad de darle la vuelta al gobierno. Para mí el mayor culpable es el PSN, porque UPN ya sabemos todo el mundo lo que es, que está muy cohesionado, y lo que queremos es que el PSN se implique en la moción de censura.